txandan gara eta bigarren txandari ekiteko pronto. Zarautzek markatu du El Rasilloko urtegian Errioxako 14. bandera jokoan dugularik, lehen txandako denborarik onena, 20 minutu eta 15 segundo, hori hobetu behar dute orain arituko direnek zailkapenean goi-goian jartzeko eta bandera irabazializateko. Eta bigarren txanda hau benetan ikusgarria gerta daiteke, oilar asko dugu hemen eta lehian, lehen kaletik Orio B arituko da, bigarren kaletik Izuntza, orain Lekitxarra izenarekin, hori erabaki dute eta Lekitioko Arraun elkartean, hirugarren kaletik Santurtzi eta laugarren kaletik Portugalete, favoritoen artean kinielan edonok sartuko lituzke demoraldi honetan K-ligari begira. Lekitxarra, Santurtzi eta Portugalete baserri ikusgarria izan daiteke txandan. Nik uste dut, goiko lekuietan egoteko izenak direla hemen gutxienez 3 talde hauek, txandontako 4 egoitatik, eta nik uste dut, izen handiak daudela barruan, entrenatzaileetatik hasita, eta hemen ikuspegi handia altxa dute, eta nik uste dut, baldintza oso honetan lehiatzeko aukera dutela gaurko honetan, eta gaurko borroka honek pixka bat non dauden kokatuta aterako diela hemendikan, ez? Ikusiko dugu zailkapena ze gertatzen den, sensazio bereziak, segurenik baita ere Ibon Gaztañazpi orain lankide dugunarentzat, ia zortxe zinen, ontzi barruan eta seguruenik tentsio galantarekin, Ibon? Hala da, Mikel, orain ere ez gaude lasai, baino hor ere ez da hemen baino hobeto egoten, tentsioar ikeragarria batez ere lehenbiziko estropada betan, gero behin liga hasita, jakiten da gutxi edo gehiago, trainerua nola da bilen, zailkapenean non kokatuta dagoen eta baina orain ikeragarria izaten da intzertidumbrea, nola baita izateko. Bandera txuria, lehorretik erne, bandera gorria bera, nik uste dut oriotarrak beranduago irten direla eta ez da baliozkoa, stop esan dute, hemen epaimaitik, garbi, eta bertan bera, stop, bandera gorria goian du, uretako epaileak ere. Eta Santurtzi eta Portugalete, nor baino nor? Portugalete muitu ote den, ari dira esaten hemen, zuk esaten zen Ibon, esaten zen urduritasun horren ondorioa, baina ikuste genuen entzuten eginean barne lineatik ia stop esaten nahi hemen lurrekoak, eta uretako epaileak berriz bandera txurian ondoren gorria jetxi dute eta horregatik eztabaida, baina orain dudarik gabe uretako epaile atzetik jonda bere zodiak egin eta denak lau taldeak. Errepikaldia ikusiko dugu, Ibon Gaztañazpi zer diote ordezkariek, hemen ikusi dugu berriro, errepikapena. Ez, jendea lasai bintzat inorrezta harritu eta inorrezta kexatu. Genioen, Santurtzik eta Portugaletek naiz eta epaileak bertan bera utzi duen, irtera hori, minutu bateko joaldia egin dutela, eta horregatik genioen, nor baino nor ari zidela. Baina ez dugu zigorrik. Epaileak bandera jetxe aurretik, itxuraz Portugalete pitin bat aurretik zen, eta horregaitik ez da ez baliozkoa irtera, berriro egin beharko da, baina oker espanago behintzat, inolako zigorrik gabe, Ibon. Hala da, hemen genioen bezala inork ez du ezer esan, eta ez dirudi, inor zigortuko dutenik. Irtera txarroa baino gehiago izan da kokapena, laugarren kaletik Portugalete zertxo bate aurreixiago zegoela eta pixka bat desadostasun hor sortu da epailen artean, batzuk bandera gorria baiezkoa bezala eta hemen entzuten genuen ezeskoa. Hori da, hori entzuten ari gerala, ez dagoela zigorrik. Epaimaitik lehen keinu bat egin digute, zanaz ezetzela inolako zigorrik izango. Bueno, berriro kokatu behar dira lautraineruak eta behar bada momentu egokia izan daiteke hau, labur-labur Josu Aboitizen eritzia jakiteko Lekeitiokoen entenatzailearen hitzak ekarriko ditugu orain pantailetara. Bueno, momentu honina heltzen gara, plantilla iesko antzeko daukagu hor pare babajean zirin, baina etorri dira beste klub batetik mutil bat eta hor beterano bat eneko etorri da.
eta, bueno, betzaten momentu egokizin entzen garela eta forma aldetik bai, eta, bueno, azten gara ilusioiaz eta goguaz. Zein uste zu ibili daitekela hor goran? Hor, bueno, danena, ondozenak ez da, hor argi dago Santurtzi, Portugalete, Zierbena, Zarautz, hor ibiliko garila, eta astu bari Donostiarra. Horra gaurtik aurrera baina gauzak argiz joango dira, eta, bueno, ikusiko dugu, baina ni pentsatu zeiron artian horre ongo dela azken tanda hori. Lekitxarra Arraun elkarteko entrenatzailea Josu Aboitiz, pronostiko nabarmena, dozen erdi batuntzi badira hor pixka egoitik, baina aurten Ligak Bizkaialdeko sasoi bolada galanta du. Argi dago Gipuzkoarrek San Migueligan indar gehiago dutela, gutxienez esan beharko dugu kopuruari dagokionez, Oilar nagusien artean hortxe izango direlako Urdaibai eta Kaiko, baina ulertzen duzue hemen kopuruari dagokionez bigarren mailako ligan Bizkaitarrek badute bai pisu galanta, eta epaimaitik adirazi digute orain azkar egingo dutela irteera, hain zuzen estatxarekin hemen duten gorabera horren ondorioz, ontziak naiz eta haizeak ez bultza eta korronteak ere ez, hala ere pixka bat mugitu izan direla lehen eta horregatik saiatuko direla irteera azkarrago ematen, eta zuzendu dituzte, bandera txuria gora, erne orain uretako epailearen agindutara ditugu ontziak, bandera gorria, behera, orain bai garbi, abiatu dira lautrainerua Jaun Andreok, González Lakas aurtegia dugu hau, El Rasillo, herrian eta El Rasillo izenez ezaguna, eta Errioxako 14. bandera dugu jokoan, eguraldi bikaina, eta hainbat ikusle hemen, besteak beste egun pasa ere, jende asko datorrelako onuntza. Portugalete eta Santurtzia zirako txampan indartxu, segundo txobateko atzerapenarekin Orio B eta Lekitxarra. Ikusi lauontziak, baserri hemen ari da, balada kontatzen, egurrean. Eta, gogorratera dira, baina ez palada ritmo oso altuan, ez? Esaten dugunez, hemen ura gogorra direnez, nik uste dute horren eragina dela, 44-45 paladan, nola Santurtzi, ala Portugalete, 3. da 4. kale horretatik, ez? Eta hementxe ditugu datoak Santurtziaren artean, aipagarri benetan indarra badela hor, goi mailako arraunlariak ere bai, beste horremeste esan beharko dugu Portugaleteri buruz, eta aurkeztuko dizkizuegu bai, arrauna maite duzuenok badakizue hor nolako goraberak izan diren, baina fitxaketak eta bada bai indarra. Momentuz Portugalete estropadaren buruan, Santurtzi segundo batera, 2 segundora, Lekitxarra eta Orio. Hori aipatuta esan beharko dugu, hemen ere gaztentzat tokia, lehen ontzian aldaketa handiak izan baldin badira, pentsazazue bigarrengoan ere ze gertatu den, besteak beste, Inigo Arruti Txabola dugu orain prestatzaile, punta-puntako arraunlari izandako gizona, orain dikan ere, hortxe ari da ontzi barruan lanean, patroi lanetan Andoni Ostolaza, eta hortxe dira Oriotarrak, hemen esan beharko dugu presio txikiarekin beste hauen parean jarrita, haientzat arrobiko mutilen lana jarraitzea delako helburua hemen. Eta datoak GPS-ak ematen dizkigunak hor dituzue, pantailan goikaldean, Portugalete eta Santurtzi biak lehia bizian segundo batean, Lekitxarrak 3 segundora, Orio 4 segundora, eta Lekeitiarren artean, aipatu behar, ordutela, joan zen urteko bizkarrezurra ontzian mantentzen dutela, Iñaki Goikotxa Xagua patroilanetan, Josu Aboitiz, Arraun elkarteko entenatzale lehiala, hor prestaketetan, eta ipagarria besteak beste Luis Ángel Salvador espaldatik hortxe dela, istriborrean, hau Bermeon aritutakoa, Urdaibai Arraun elkartean, Patxi Bilbaoren garaian, zen titular peto-petoa, baina kuadrilla hartan aritutakoa, eta hori dugu aipatzeko moduko datua. Portugaletek orain 2 segundo Santurtziri, Lekitxarrak 3, Orio 5, poliki-poliki tartea egiten ari da. Eta plantilekin jarraituko dugu, Santurtziri dagokionez aldaketa handia, Ibon Gaztainazpiri errelego hartuta ordela Juan Mari Etxabe, bera orain entrenatzaile bezala,
sotera ontzian, patroilanetan Iker Agirre Zarobe, eta gizon garrantzitsuak fitxatu dituzte demoraldi honi begira, besteak beste, hor da Jose Antonio Azebala hundia, Donostiako bandera 6 aldiz irabazia du gizon honek, ez da ez badaespadako datoa, Alexander Esteban ere hortxera istriborretik, eta Aitor Torronsoro, Gorriti, Gerriko arazoa gaindituta, Ababorretik hori ere titularren artean, indarra, fitxaje honak, kuadrilla garrantzitsua, Santurtzik duena, baina noski gero hori uretan erakutsi behar da. Zer esango dugu Portugaleteri buruz, epe berria, presidente berria Javier González, Josean Olaskoa Gaizperro fitxatu eta honek ere ekarri ditu bai gizon garrantzitsuak, Iurgi Irureta Goiena, hanketik erritmoa markatuz, hirugarren tostan, istriborretik Aitor Olaskoaga, Anai Gaztea, eta Ababorretik Aizperro bera, eta Jon Iriondo Ondarrutara ere hortxe da barruan, istriborretik, Ababorretik Jon Agirre Zabala, Lizarran, Itziartarra, hau Santurtzin aritutakoa, Zumaian, Luxiaren eskolakoak, gizon garrantzitsuak, ia zentenatzaile bezala ibilitako Unai Biltxez ere bai, kuadrilla oso interesgarria Portugaletek bildu duena. 3 segundo Portugaletek orain Santurtziri, 4 segundora Lekitxarrak, 7-8 Oriotarrak eta Portugalete indarrean, Baserri. Bai, indarrean, hortxe 34-35 paladan eta ia hurbiltzen lehenengo ziabo gara, hemen referentziak beraientzako ere oso onak izango dira, eta berze gertatzen den lan honetan. 4:54, Zarautzek baino 6 segundo bizkorrago. Hori da datoa, Zarautzek 4 eta 50 markatu du lehen, Portugalete beraz oraingoz nagusi, Lekeitio eta Santurtzi hortxe parean, gero Orio 4. Tokian, 4 eta 54 Portugaleterentzat, Lekitxarrari 4 eta 56 hartu diote epaimaian, Santurtziri 4 eta 58, Oriori 4 eta 54. Eta maniobra ostean, Portugaletek Santurtziri 4 segundo, Lekitxarra 4 ostera, Orio 12, ontzi bateko errentarekin Aizperroren gizonak, Baserri. Bai, horre mantendu egiten du, luze guzian zeharre segundoak apurka lapurtzen bezala kentzeko alegin horretan, eta ziabogan ikusi den bezala horre 2 segundora zerbait da, eta Santurtzeri 2 Lekitxarrari eta 3 Santurtzeri bere lehiakide zuzen atxandontan zirudiena Santurtzi dela, eta poliki Portugaleten alde egiten ari da txandau, momentu honetan Santurtzeri eta Lekitxarrari 4-5, hor daude bateratuak Santurtzi 3. kale horretatik eta Lekitxarra 2. eta ikusten da Portugalete poliki ies egiteko alegin hori lortzen ari dela, diferentzia sartzen tartean. Eta gurekin dugu Jose Antonio Martín Villar, Santurtziko ordezkaria. Jose Antonio, buenos días. Un año más en el proyecto de Santurtzi de intentar ascender a la Liga San Miguel. El comienzo de campaña un poco irregular, la pretemporada. ¿Cómo os presentáis a esta primera regata? Bueno, pero buenos días. Sí, no deja de ser la primera regata. Todavía las tripulaciones están tomando el punto de forma para cometer toda la temporada. Y la cometemos con las mayores expectativas y esperanzas, ¿no? Bien es cierto que este año entendemos que va a ser la liga más abierta de los últimos años, quizá la más abierta de toda la liga, ¿no? Hay equipos que se han reforzado, igual que nosotros, pero bueno, sin ninguna duda nuestras aspiraciones y nuestra meta es estar en los playoffs y luchar lógicamente por el tan deseado ascenso, ¿no? Es el objetivo único, subir. Sí, absolutamente. Es decir, no podemos engañarnos ni escondernos, nuestro objetivo es ese. Otra cosa es que lo consigamos o no, ¿no? Pero bueno, si las cosas se hacen bien de manera deportiva, pues no habrá nada que objetar, ¿no? O sea, pero nuestro objetivo, sin ninguna duda, es luchar primero por estar en los playoffs. Va a ser muy duro, muy difícil. Y segundo, luchar por el ascenso, ¿no? ¿Cómo has visto este comienzo de regata?
Bueno, más o menos como esperábamos, ¿no? Nosotros quizá estábamos en estos momentos en un punto de forma un poquito más bajo que lo esperado. Bien, los técnicos preparan la temporada en función de cómo quieren llegar a septiembre, pero bueno, sabemos también que Portugalete es un equipo fuerte y bueno, lo demás estamos luchando con Lekeitio, que es un equipo que va a estar ahí también arriba. Muchas gracias y suerte, Antonio. Portugalete tartea zabaltzen ari da, 6 segundu orain Santurtziri, 7 Lekitxarrari, Orio 18 eta Aizperroren kuadrilla saiatzen ari da, eta jarrilerak badu bai errenta bikaina, Jose Luis Erkitzia. Horre bigarren luze horretan lan erdietan ja 6 segundo, hori aurretik joten den talde hasi egiten da pixka bat, ezin dira parekotasuna handia dago eta ezin die diferentzia handiak atera, baina ikusten da Portugalete poliki segundo bat, tartean beste segundo bat, ies egiten ari dela, eta alderantziz Santurtze Lekitxarra Santurtzi pate batean parekotasuna, eta esan orain arte jokatu dien estropadak ere Lekeitioko ikurrina, Mutrikoko estropadak etor lau talde hauek ere bat bestian atzetik egon du diela, izuntza Santurtzi Donostiarra Portugalete izan zen Lekeitioko zailkapena, eta Mutrikokoa berriz Zierbana izuntza Santurtzi Donostiarra, hortaz ikusten da leia handia dagola denborari hori begira, 7 segundo, Portugaletek atzeko bikoteari, Santurtziri eta Lekitxarrari, hori 20 segundora beste estropada bat egiten ari da lehen kaletik, eta hasi dira maniobra egiten laugarren kaletik. Portugaleteko horiak garbi errenta ederraren jabe dira, 9 eta 18, Zarautzek lehen 9 eta 51 markatu du, denborak erraz hobetzen ari dira bizkaitarrak. Eta orain Lekeitiokoek pitinba lehenxiago zuzendu dute ontzia, Santurtziren aurretik tosta pare bat bai, Lekeitiarren alde, eta hemen da orain Orio, 22 segundora maniobra egiten, 9 eta 18 Portugaleterentzat, ia 8 segundora Santurtzi eta Lekeitio, eta maniobra ostean ere, hori adierazten digu GPS-ak, Portugaletek Santurtziri, 8-9, Lekitxarrak 9, eta Orio 24-25. Ikusten da lehenengo kaletikan koste egiten ari zaiola Orio beheri, ziabogak ematen ez, bestea baino zertxo bat zabaltxo emategu. Eta alderantziz hemen bigarren notan aurrez aurre ditugunez ikusi dugu, hirugarren kaletik Santurtzi lentxiago sartu dela, baino bigarren kaletik Lekitxarra hobeto atera dela, horre segundo pare bat jan egin dio ziaboga lan horretan, Xaguk lana politago egin du, hobeago egin du Santurtzikoak baino. Hortxe da berriro maniobra, jarrilera ontzia garbi, aurretik Xavier Rodríguez, patroi lanetan, eta momentuz 10 bat segundo, tartea zabaltzen Portugalete, bigarren tokirako leia, Lekitxarra eta Santurtziren artean, laugarren Orio 27. Eta gurekin dugu Oriotarren ordezkaria, Luis Javier Amenabar. Luis Javier, eguerdion, be traineru honen helburua argia eta garbia. Mutilak zailtzea eta etorkizunean beste traineru osatuko duten, txalopa hori mutilez hornitzea, ezta? Hori dek, aurten ere bost pasa zaizkigu beste txalupa, eta hemendik ere batzu pasako dira, noski. Denak ez badia batzu bai. Non uste duzu, ibili daitekela, kae bat liga honetan, behontzia? Berri asko ditugu, sartu zaizkigu, igo ditugu juvenil asko, eta, gu lortzen bagendu bigarrengo tandan sartzia noiz guztua. Bestela, badakigu, zeinak gure tokila eta guztua dango geha. Eta Inigo Arruti txabola horregonagatik, azken urteotako, bataz bestekorik, txikiena. Aurten 21 batea ez da iristen, medio eta, uste nahiko nadala. Kontuan hartuta, txabola 41 o 2 ditula. 2 aldiz gazte. Eskerrik asko, Luis Javier, eta segi lanean. Egia galanta izan du, txabola ikusita, 2 aldiz gazte, lehen jardunez hitz egiten goizean hemen hurbildu garenean onuntza, El Rasillora, eta hori sasoia gizonak.
Bai, bere lanerako ere, hori suitzailea denez, prestatuta egon berduan ere bere ariketak eta egiten dituzte, eta zer ariketa hobeago, nik uste dena uztartzen dula, ez? Lana, afizioa, grina eta gazteari erakusteare bai, ez? Portugalete egurrean, Aizperroren kuadrilak 11 segundo Santurtziri, beste horren beste Lekitxarrari. Eta Oriotarrak 11 segundora ditugu orain, konfiantza galantarekin joango dira orain Aizperroren gizonak eta presidente berria, Javi González, futbol munduan hain ezaguna den gizona posik izango da. Estropada hau ikusita, azteko modu bikaina dau, Baserri. Bai, ezin hobea, ez, bere arerio zuzenak, oraingoz ikusten ari da, ikusten ari gera atzean geratzen ari dela eta nola, leia hor dago alderantziz, Santurtzi Lekitxarra horre txanda dantza badago, bat aurretik beste atzedi segundo baten dantzan daukate hor, eta ikusten da, laugarren kale horretatik Portugalete, bere estropada egiten ari dela, estropada oso ona, eta orain bere buruarekin borrokan azken estropada erdi hau, ez? Eta Santurtzi orain segundutxo bat Lekitxarraren aurretik, hori burruka hauen artekoa, eta egurrean oso dotore jarrilera ontzia. Eta poliki, 150 metro besterik ez, berriz balizetara hurbildu eta azken ziaboga egiteko, lasai, ederkiari dira, Xavier Rodríguezen agindutara, hankeko lanetan Iurgi, irureta goiena, punta-puntako arraunlaria, eta estriborretik ari da, betiko lekutik, eta baborretik Jose Ignacio Rodríguez, oso kuadrilla ona, orekatua, ordu esperientzia, noski gero etxeko gizonekin ere, oreka lortu behar. Hori da entrenatzailearen lana, Aizperroren erronka, Portugaleterentzat 14 eta 44, lehen Zarautzek 15 eta 16koa markatu du hor, apurtzen hori dana, oso ondo Portugalete 14 eta 44, 10 segundora Sotera eta Lekitxarra 11ra, ikusgarri izango da bi hauen arteko lehia azken luze honetan, eta berehala baliza txurira agertuko dira Oriotarrak, Orio B ontzikoak maniobra egitera. Hementxe dira Oriotarrak, Andoni Ostolaza patroilanetan San Nikolas ontzian, 13 segundu gehiago Oriotarrek, eta egin dute bai guztiek, hirugarren ziaboga, maniobra ostean erne Portugaletek Santurtziri 11 segundo, Lekitxarra 13 segundora, indarraren garaia, orain ikusiko dugu, gutxienez Santurtzi txandako bigarren postua lortzen duen Lekitiokoen aurretik, Lekitiokoak itxaso zabalean ederki moldatzen dira, eta gaur behar bada ez dira nahi bezain posik arituko hemen, bare hauetan. Leno Ibonek esan du, prestatzailea jende harinetik jotzen dutela ura hauetan, baino jende harinak beste arazo bate baradu, jende harina indarrake harren neurrikoak izaten direla, eta hemen hori oreka bilatu berda, harintasuna bai, baino indarrare bai, eta dirudienez Santurtzik beren lehia horretan aurrea hartzen ari da Lekitxarrari, baino ies egiten ari dena da Portugalete laugarren kale horretatik ez. Estropada handia egiten ari dira portukoak. Eta gurekin dugu, hain zuzen ere, Portugaleteko presidentea, Javi González. Javi, buenos días. Egunon. Habéis emprendido un proyecto nuevo este año en Portugalete. De momento, impresionante la primera regata. Pues sí, la verdad un poco lo que estábamos esperando, que empezaría un poco todo ya de serio, de verdad. Y bueno, pues yo estoy muy nervioso porque es la primera vez. Y estamos demostrando que lo que decíamos tenía una base sólida, ¿no? De momento contentos con el trabajo de Aizperro y con los chavales que ha traído. Yo creo que el trabajo de todos, el trabajo de Aizperro, de los remeros, de los directivos, de los técnicos, de todos y todos, jarrilleros y jarrilleras que están con nosotros, de todo, porque esto es un proyecto de todos, no de uno ni de dos. Y hoy quizás os podréis llevar la primera bandera, todavía falta Ciervana, parece que esta tanda la podéis ganar. ¿Cómo lo ves? Bueno, hay que ser muy respetuosos con todo el mundo, hay que esperar a que acabe, la siguiente tanda, pero nos gustaría entrar por la vía
con los clasos y con la bandera, ¿no? Sería histórico, entonces espero que sea así. Eskerrik asko. Javi Gonzalezen hitzak, erronka berri bat, Portugaleten hartu dutena, eta momentuz gaurkoa ederki bideratu dute. Nagusi, bigarren txanda honetan, El Rasilloko urtegian Errioxako bandera bila hortxe Portugalete, bigarren tokian, bigarren txanda honetan Santurtzi 13 segundora, Lekitxarra 3 16 segundora, Orio gero 40 segundora, gozatzen seguru orain, indarrak agortuta edo ia agortzear, baina gozatzen izango ditugu Portugaleteko jarrilera ontzian baserri. Bai, baina pozaz, aurre jote horrek, indarrak ez dauden lekutik aterazi egiten dizu, aurretik jote horrek norbe buru ikusteak, eta ikusten da luze guzietan parekotasuna dagoela erritmo aldetik, 35 paladan dijoazte Portugaletekoagia txandonen garaipenaren bila, ez? Bikain Portugalete, Santurtzi ere orain Lekitxarren aurretik 4 segunduko abantaila, ontzi bat bai behintzat Santurtzik Lekeitiokoei, eta hor da, gogoratu gero, 3. txandan, gaur txandak eta kaleak dena sosketa bidez, hemendik aurrera zelkapenaren araberako txandak izango dira bigarren mailako liga honetan, ARSK ligan, eta gero, esan bezala, gaurko sosketaren arabera arkote izango dugu 3. txanda lehen kaletik, bigarrenetik Getxo, 3. Zierbena eta 4. kaletik Hondarribia B, eta argi dago azken txandan Zierbena dela favorito nabarmena. Portugaletek Santurtziri 13 segundo, Lekitxarra 17, eta ematen du behar bada Lekitxarrak orain ezinean edo ditugula, behar bada ritmoa bizitu eta zerbait egin nahian ikusten dugu hor burruka, bien artean Santurtzi, Lekitxarra Santurtzi, aurretik Portugalete nagusi, Portugalete lanak amaitzen ari da. Azken txampan Aizperroren gizonak, jarrilera nagusi, txaloak horientzat, orain amaitu dute, 19 eta 29 denbora, bikaina! 19 eta 29 Portugaleterentzat, Santurtzi, hemen da bigarren, hor da Sotera, orain amaitu dute 14 segundora, eta 3. Lekitxarra gontzi bateko errenta lortu du. Santurtzik Lekitxarraren aurretik, Portugaletek 19-29, 14 segundora, errez esaten da, Santurtzi 17, Lekitxarrak, hemen dator Orio B, amaitu dute Oriotarrek, 42 segundu gehiago behar izan dituzte, eta amaitu dute bai lana Oriotarrek sailkapenean. Portugalete, orain arte lanak amaitutako 8 arraun elkarten artean azkarrena, 19 eta 29 segundo Portugaleterentzat, Santurtzi bigarren 14, Lekitxarra 3. 17, Zarautze 4. 35 gero, Donostiarra, Orio, Deustu eta Santoña. Erreferentzia beraz hemen bandera irabazteko, urrengo txandan hobetu beharrekoa, Erne Zierbenaren erronka hori da, 19 eta 29 Portugaletek markaturiko denbora. Orain, Merkatal aholkuak.